eta udaberri arrats horietarako, belartze batera edo giroa ere leuntzen hasten denean, liburu bat eskutan hartuta, eneko bide gain, hori ere ez da batere aukera makala, ez da? Arratsaldeon eneko. Arratsaldeon. Hemen txetzen ari gara, atarikoan ere entzun dugu Odei, arek sortutako taldea da Bizio, eta bada kantu bat, liburuan bertan ere agertzen dena, momentu hola klabe xamar batean, ez? Eta Urkoren, beste Urkoren abestiarekin abiatzen da, galdetu nion, gerora berritu egiten dute, galdetu nion nor naizen ni. Liburu honek ere badu hortatik pixka bat, ez da? Kantu horretan bezala, tradizioa, Urkorena eta modernidadea, Odeirena, biak nahasten dira. Liburuan ere plano desberdinak ikusten ditugu, tradizioa, gaur egungoa, eta balio du, liburuari ere galdetzeko nor naizeni edo nor garen gu, ze gutik asko esaten du liburuak, ezta? Bai, liburuaren ardatzetako bat bada erakutsi nahi dugun edo erakustea egokitzen zaigun kanpoko irudi hori eta jokatzea izaera baten arabera, arau sozial batzen araberakoa, eta ohartzea momentu batean horrek ez duela behar bat egiten guztiz gu egiazki garenarekin, ez? Eta hor, hainbat pertsonaia, hainbat egoera daude non baduten kanpo irudi hori, erakustea komeni den irudi hori, eta batzutan gatazkan dagoena, beren egiazko izaerarekin, egiazko izaera hori ukatu, baztertzen baitute, eta horrek min batzuk eragiten baititu, ez? Piskat hori bada liburu gaietako bat. Protagonistaren, inauten jefeak ere, itxurak eritan mai gainean liburuak uzten ditu, katixarenak, arkaitzenak, zure liburua ere ez da txarra izango horrela mai gainean utzi, eta ez, ikusita, liburu mardula geratu zaizula eneko, eta hala beharko zuen segurazki, hemen historio eta historia asko kontatzen delako, ez da? Bai, azkenean ari mutu janitzen gurutzatu dira historio horretan, azkenean misterio batetik abiatzen da, misterio badago, argitu behar den misterio bat, eta argitu beharreko misterioak divertigarriagoak dira, baldin eta labirintoa zailagoa baldin bada, edo ari mutu gehiago baldin baditu, eta gauza anitz elkarrekin konektatuta daudela erakutsi nahi dut, eta horrek eragiten du pertsonaia asko sortzea, pertsonaiak ere garatu behar dira, eman behar zaie bizitza bat, pertsonalitate bat, iragan bat, ari mutu horiek ere minimo bat esplikatu behar dira, orduan errex ateratzen da liburu luzea jango nuke, ze azkenean hainbeste elementu daude, nuke jango denik liburu astun edo zer bat, ez? Gogoeta bat, euskarazko liburuetan egia ez dela ohikoa, laurehunogiko liburuak ateratzea, baina gu joaten garen liburu denda batera eta erdarazko liburuak ikusten baditugu, errex aurkituko ditugu, poltsikoko formatuan, 500 gorako liburuak salduenen artean, ez? Ere badugu behar gogoeta bat egiteko, zergatik ezin den idatzi euskaraz liburu harin bat, baina luze. Zuk erakutsi duzu, baietz posible dela, eta gainera emaitza onarekin, ze benetan liburu entretenigarria osatzea ere lortu duzu, eta alde hortatik zorionak. Abia puntua badago hortxe, ez da? Jauregi zahar bat bada, hasiera batean Belvedere izenaz edo ezagutuko duguna, denboran aurrera egin ala jakingo dugu harrek jatorrian ere bazuela beste izen bat, Euskaldunagoa, ez da? Altzu garai, eta arekin zegertatuko, badakigu enpresa handi batek, baduela proiektu bat, eraikin horren inguruan eta bertako landetan eta zerbait eraikitzeko, luxuzkoa izan daitekena, aberatsentzat izango dena, ze hor diru asko ibiliko da tartean, horretarako gainera enpresa horrek agintarien eta konplizitatea eta ere izango du, eta izena proiektu horri alaxe jarriko diote, zure liburuaren izen bera, bista eder, eta behin eta berriz azaldu behar izango zenuen, baina grafiaz ere berezia da, nola dagoen idatzita, eta ez da kasualitatea, ez da, ze itxurakeri horrekin ere badu loturarik. Bai, hori da. Liburuaren izena ez du hartu proiektuak, baizik liburuak proiektuaren izena, baina nik izan nituen nire buruari galdera franko egin nion, izen egokia zen liburuaren zatala ez, aldi berean hori zen liburuaren izena, hori garbi nuen, zeren eta batetik historioaren muina edo ardatza zuk aipatu duzun proiektu horren inguruan da, eta horrek bista eder du izena. Ez da hasieratik agertzen liburuan, baina, ez da misterio bat. Beraz, ardatza hori da, beraz, horren inguruan arilkatzen da dena, beraz, justifikazioa badauka.
Bestetik, lehen aipatu dugun, eman nahi dugun itxura hori, itxura edek hori, edo komeni den itxura horren, eta ez du egan nahi ezkutatzen dugun hori, ez denik edegagoa, behar gero mintzatuko gira gai horietaz ere bai, itxuraren, ematen dugun itxuraren eta egealitatearen arteko talka hori, eta biztan denez, hori ere badago gaztelu horren historiaren inguruan, badauka, gaztelu maiestate handiko gaztelu bat, eta familia handi baten gaztelu bat, ikusiko dugu, azpian dauden zikinkeriak, ez? Inorrez dela dirudiena, ez? Hori da.